Apaguz. Bai, badago, bat etortu Aguz, bakizu. Nepaleko lagun batzuk etordi ez. Eskatuko txosko guteko, mutien eskiri. Baina, ze esatezu. Ta erramutan ekarri oso? Baina, jamen, gauz erramuen. Eurek ekarra du, eurek ekarra du. Eurek ekarri gabe. Jamen, gauz, itxagoten gauz, bai. Eta zein berda. Berak eskatuko zo, eskontzeko. Ta joko dugu, zozer, jo, eta kanta bibergu. Bai, kontako zago, bai. Nepalera helduko da, bero? Ongi etorri ezaguzu San Juanera. Welcome to San Juan. Toki zoragarri honetara. Marvelous place. Hau esan dorain, After this, saying this, mutilek sosprezie nahi dutxo Sam mon, has a surprise for Arthur for you. bera Maya. emazteari. So now, Bizarre, you can go. Aurrera. Oh!